eta ja konturatzen nintzen ni bertsotara ere nintzela gustora joaten. Pixu batzen niretzako, askoz nahiago nuen etxean gelditu. Baina, bueno, pentsatzen dut ez zela bertsoen kontua bakarrik, ezta? 19 urte neuzkan nik orduan erabaki nuenean uztea. Berriz itzultzeko gogoa sentitu nuen azkenengo Euskal Herriko txapelketan. Nien eserita eta entzuten eta esaten nuen, jo, nik hor kantatuko nuke pentsatzen nuen. Eta etengabe ideia neuzkan buruan barruan eta ondoko esaten nuen hau kantatuko nuke eta esan nuen, keba, ni hurrengo iparraldekoan banoa. Garrantzia handia ematen diot lehenik eta behin joten naizen saio bakoitzean eta joten naizen plaza bakoitzean kantatzen duenarekin gustora sentitzea noski, baina orokorrean gustora sentitzea, ezta? Eta hori behintzat hortan gustora nago, hori azkenengo saiotan eta azkenengo alditan lortzen ari naiz, ez? Eta hori garrantzitsua da, hortik abiatzen delako beste guztia. Nik nahiko nuke eta landu nahiko nuke bertsoa kantatzen dudan bakoitzean eta izan gai bati buruz edo izan besteari buruz, baina izan dadin nire askatzeko modu bat eta nire barruak kanpora ateratzeko modu bat. Hortan aldaketa bat egin dut nire baitan eta lehen ez bezala orain behintzat gogoa badaukat eta denbora badaukat dedikatzeko eta hortan aritu nahi dut.